Bildu taldeko legebiltzarkideak lehendakariari egina herri ikuspegiari buruz. Otxandiano jauna, zurea da hitza. Legebiltzar buru andrea, legebiltzarkideo, sailburuok, lehendakari jauna, egunon. Bueno, hasi nahi dut zorionak ematen, lehendakari jauna, Maria Txibite, Nafarroako lehendakariekin batera izenpetu duzun eta publikatu duzun artikularen gatik, zeinan egiten duzuen biok batera, defensa bat, kontzertuarena eta konbenioarena. Uste dut ekimen eredugarria dela, ederra dela eta zorionak eman nahi dizkizut. Eta iradokizun bat egin, herri ordezkari ezberdinekin, harreman instituzionalen erronda bat abiatu duzu, zure gobernaren lehen urratsetan, eta iradokizuna litzateke erronda hori bukatzea iparraldeko lehendakaria den Jan René Etxaberekin batera bilera bat burutuz. Horrela, harreman erronda horrek izango lukelako ikuspegi nazionala. Eta hori esan da, galdera litzateke, nola ulertzen duzun zuk herri ikuspegia, izan ere, entzun zaitu hainbat herri ordezkariri, hain zuzen ere, herri ikuspegia eskatzen azkenengo asteetan, beraz hori litzateke galdera. Zein den eskaera horren oinarria eta nola ulertzen duzun zuk herri ikuspegia? Mi esker. Eskerrik asko, Otxandiano jauna. Lehendakari jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko, Otxandiano jauna, zure hitzengatik denbora eman. Herri ikuspegi herri batek etorkizunean izan beharko lituzken ezaugarri sozial, politiko, instituzional, ekonomiko edo kulturalak dira, nire ustez. Hau da, gure gizartea etorkizunean nola irudikatzen eta nolakoa izatea nahi dugun. Etorkizuneko ikuspegi horrek gure gaurko erabakiak baldintzatzen ditu, noski. Aldiz, gobernu bezala erabaki horiek hartzerak orduan herri ikuspegia aplikatzen dugun, edo ez, galdetzen badidazu erantzuna baiezkoa da. Baiezko borobila. Inbestidura saioan adierazi nuen, bizirik dagoen herria izaten jarraitu nahi badugu eta gizarte bezala aurrera egiten jarraitu nahi badugu, sekretu bakarra dago, begiak zabaltzea. Begiak zabaldu behar ditugu gure inguruan gertatzen ari dena ondo ulertzeko. Gure burua behar bezala kokatzeko eta etorkizun hobe batera eramango gaituen ibilbide partekatua denon artean lantzeko. Hau esan nuen inbestidura saioan. Eta gaur, berriz diot, ibilbide partekatua denon artean lantzeko. Hori bultzatzea da Jaurlaritzaren eta lehendakari bezala dudan proposituoa. Espero dut zu eta zure alderdia erabaki garrantzitsu hauetan agente inplikatua izatea, herri ikuspegia erakustea, horretarako aukera izan eta izango duzuelako, hitzez eta baita ekintzez ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko lehendakari jauna, Otxandiano jauna, zurea da hitza. Mi esker, bueno, nik aprobetxatuko du nire ustez herri ikuspegia zer den adierazteko. Uste dut zentzu komunitaria indartu behar dugula. Aurrean ditugun erronkak izugarria dira, eta nekez egingo diegu aurre erronka hiei gure zentzu komunitarioa indartzen ez badugu. Si no reforzamos, recogemos el sentido comunitario, será muy difícil hacer frente a los retos sociales colosales que afrontamos. Y para eso creemos que tenemos que ganar visión de país. Y esto es algo que nos preocupa a la luz de algunos episodios que hemos visto en las últimas semanas. Me refiero especialmente al debate en torno a la conexión de la Y vasca con Iruña, pero me parece que este es un ejemplo que puede ser la punta del iceberg. Me parece que la cuestión va más allá. Hiru diputazioetan gehiengo berdinak izanik zaila da ulertzen politika publiko askotan ikusten ageri diren norabide ezberdinak. Adibidez, gizarte zerbitzuetan, garraio publikoari ezartzen zaizkion diru laguntzetan, edota zerga politikan. Eta nekez uler daitezke baita ere desberdinkeriak hiru lurralde historikoen artean. Eta nekez uler daitezke lurralden arteko lehiak. Ondorioz, horren guztien ondorioz, inefizientzia handia dago, inbertsio publikoetan, eta norabide falta argi bat ere antzematen da. Eta uste dut horretarako, ezinbestegoa dela lidergo instituzionala. Nik uste dut faltan sumatzen dela hiru herrialde hauetako ordezkari gorena den lehendakariaren lidergo instituzionala gure sistema instituzionalari koherentzia emateko eta norabide bat finkatzeko. Izan ere, klima larrialdiari, etxe bizitza larrialdiari, zaintzaren krisiari edo euskararen biziberritzea
diren bezalako erronka kolosalei nekez egingo diegu aurre gure sistema instituzionalaren koherentzia bermatzen ez badugu. Koherentzia zorrotza behar da eskala instituzional desberdinen artean, eta horrek emango digu behar dugun eraginkortasun instituzionala erronka hauei aurre egiteko. Asimismo, afrontamos dos debates fundamentales, como son la fiscalidad y el debate en torno al nuevo estatus político. Hemos alcanzado sendos acuerdos en las Juntas Generales de Gipuzkoa y nos parece que es oportuno extender los principios que se recogen en esos acuerdos al conjunto de las instituciones de los tres territorios. Y para eso hace falta liderazgo político. Zentzu hortan ere, faltan sumatzen dugu liderazgo politikoa hiru herrialde hauei eta hiru herrialde hauek izan behar duten garapenari norabide politikoa emateko. Herri txiki bagara, erronkak izugarri handira dira, eta behar dugu liderazgo sendo bat, herri ikuspegi argi bat garatzeko. Hori da eskaera, legintzaldi honen hasiera. Eskerrik asko, Otxandiano jauna, denbora amaitu da. Lehendakari jauna, zurea da hitza.